Gabon, osteguna dugu gaur astea amaitzear dago eta gaurko saioarekin hasteko kondora goaz. Izan ere, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak emandako informazioaren arabera, sute bat piztu da goizaldean Malkuartuko gaineko baserri batean. Suhiltzaileak iritzi direnerako baserria guztiz kiskalia zen, 3 pertsona hil dira bertan. Baserri batek su hartu du gauez Malkuartu gainean, Arabako Okondo herrian, eta erabat kiskalita geratu da. 3 pertsona izan daitezke gertaera larrian hil direnak. Josu Erkoreka Segurtasuneko sailburuak baieztatu du baserrian 3 pertsona bizi zirela, eta antza denez guztiak eraikinaren barruan zeudela sute hasi zenean. 80, 82 eta 85 urteko 3 anai arreba, 2 gizon eta emakume bat. Alberto Amenabarra Arabako suhiltzaileen buruak azaldu du momentuz orain arte 2 gorpu aurkitu dituztela. 2 agertu dire hilek eta 3. falta da, eta hori gabiz bilatzen, ia berbilatzen dugun. Goizaldeko 4:00 aldera piztu da sua oraindik argitzeke dauden arrazoiengatik. Irudiek erakusten dutenez, eraikinaren zati handi bat erori eginda sutearen bortiztasunagatik. Laudioko eta Langraitzokako suhiltzaileak bertaratu dira, baina ezin izan dute ezbeharra saihestu. Etorri gea eta dana zuen jakiskalita, eta ezin izesteko eserrez gehiago egin, ez? Itzali sua eta saiatu bilatzen 3 gorputzak. Ramiro González Arabako aldun nagusia eta Jon Eskuza Okondoko alkatean izan dira gertaturikoa bertatik bertara ikusteko. Lo que es el municipio está seguramente en shock y la verdad que muy tristes todos, ¿no? Con la situación que ha ocurrido y es pedir mucho respeto para la familia, ¿no? Y bueno, pues un fuerte abrazo y el apoyo del propio municipio, del ayuntamiento. Erkorekak azaldu duenez oraingoz ez dago sutaren arrazoiei buruzko gutxieneko informazio fidagarririk eta beraz gertatutakoaren inguruko ikerketek aurrera egin arte itxaron beharko da. Hilabete pasada Ukrainan gerra beharrabiatu zenetik, otsailaren 24an izan zen zehatz mehatz. Errusiako armadaren erasoaren ostean, Ukraina osora hedatu da Donbaseko ekialdeko eskualdea astintzen ari zen gatazka armatua. 2014an Ukrainako armadak eginiko estatu kolpea babestu ez zuten eta beren burua independentetzat zuten errepubliken aurkako erasoa hasi zen. Joe Biden, Amerikako Estatu Batuetako presidenteak Europara bidaia egin du Ukrainako gerran, murgilduta dagoen kontinenteari babesa adierazteko. Hain zuzen ere, Europar Batasunak eta Ameriketako Estatu Batuek Vladimir Putin, Errusiako presidentearen gaineko presioa areagotu nahi dute NATO, G7 eta Europako Kontseiluaren gaurko goi bilerekin. Laguntza militarra nola areagotu eztabaidatuko dute gaurko goi bileran. Indarkeriak gora eginez gero Moskuk arma kimiko edo nuklearrak erabiltzea ez baitute baztertzen mendebaldeko agintariek. Gaiari heltzeko Jon Kortazar, EHUko irakaslea eta geopolitikaz taldeko kidea izan da gaur gurean eta bileretatik espero dakienaz halaxe aritu da. Ikusiko dugu zer negoziatzen duten, momentuz badago berrikuntza bat, eta da zuzenean bildu diala Zelenskirekin. Izan ere, gerraren fase hau hasi zenetik, nik fase hau detzen diot, gerra aurretik hasi baitzan, Estatu Batuen eta NATOren alde batetik eta Errusiaren arteko, bestetik Errusiaren arteko eztabaidetan, normalan Ukrainiar agintariak ez zituzten gonbidatzen. Gerora, post facto, azaltzen zizkieten ondorioak edo elkarrezketan nondik norakoak. Beraz, kasu hontan NATOren eta Estatu Batuen aldetik bada berrikuntza bat, zuzenean Ukrainako presidentea bertan egotia. Eusko Jaurlaritzak bere partez ez du asko itxaron bere iragarpen ekonomikoak okertzeko. Errusiak Ukraina baitu zuenean aurreratu zuen gerrak kalte egingo ziola Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ekonomiari ere, eta jada jarri dizkio kopuruak geldialdi horri. Hazkunde iragarpena 6,7tik 4,5 txikitu du. Desoreka ekonomikoaren bilakaeraz galdetu diogu magazinean Niko Kuenka ekonomilariari. Nazioari askotan txiroen zerga edo txiroi ezarritako zerga bezala definitzen da. Euskal Herrian historian zehar izan ditugun azkenengo krisi erreparatuta, 73ko krisi hori girora hemen Euskal Herrian berrindustrializazioarekin eta rekonbertsio industrialarekin lotu zana
hori askotan aipatzen dugu, gogoratu behar dugu krisi hortan, dola 50 urteko krisi hortan, Yom Kipurreko gerra dela eta beste petrolio krisi bat egon zen, eta inflazioa oso altua izan zen, eta honek krisi horrek ekarri zuen, desparekotasuna edo gizartarrek soldatarrekala izugarri handitzea eta pobrezia handitzea. Azkenengo krisian, 2008ko krisi luze hori, askotan ematen dugu krisi batetik bestera pasatzen garela, ezta? Horrek ere pobreziaren handitzea ekarri zuen, eta kasu honetan arrisku hori dago. Ukrainako gerra izpide, atzo komentatu genuen ere Poloniak maiatzaren 29 arteko behin-behineko espezialdia ezarri dio espioitzaz akusatutako Pablo González kazetariari. Espainiako gobernuari gainez egiten ari zaio garraiolarien grebaren larritasuna eta bide horrian ez zituen urratsak egitea erabaki du. Madril zain dago gaurko eta biharko Europar Kontseiluan argitzekoak diren zenbait aldagairen berri izateko eta horien arabera, konponbide batzuk edo besteak eskaintzeko greban dauden garraiolariei. Garraio sektoreko langileek 11. greba duten honetan, gaur irukitaituta manifestazioa egin dute Bilbon. Moiuatik abiatu dira eta Eusko Jaurlaritzaren eta Confebasken egoitzatik igaro dira. Eskatuko dugu, enpresariek lagundu dezatela edo erraztu dezatela tarifen berrikuspen hori, eta Jaurlaritzari eskatuko diogu, zaindu dezala bertako garraio sarea, eta zaindu ditzala hemengo garraiolaria, eta hartu ditzala horretarako beharrezko neurriak. Atzo gainera, Hiruk bilera izan zuen Eusko Jaurlaritzarekin. Balorazio positiboa egiten dugu. Lehen hartu eman izan da aspaldiko partez, eta, espero dugu, harreman honetatik, emaitza oparoak aterako direla. Bitartean, merkantzia garraioaren sektoreri laguntzeko neurriak iragarri ditu Espainiako gobernuak, eta Sánchezen esanetan asteon akordioa egongo da errepideko garraiolariekin, erregaien prezioaren igoera arintze aldera. Iragarpen horrek baina ez du garraiolariek abiatutako greba mugabea gelditu. Are eta indar handiagoa lortu du lan usteak, gainera patronal batzuek horien artean Fenadismerrek grebarekin bat egitea erabaki dute. Grebara guk edo bai, Fenadismerrekin, Fenadismer, Fetransa eta Fitransa, hiruek, gaten gara elkarrekin grebara. Hala ere, Gipuzkoako garraiolarien elkartea Fuitransek oharbidez jakinarazi duenez egungo egoeran greba egitea ez da eraginkorra. Hori bai, bat dator autonomo elkarteen eskakizun gehienekin. Edonola ere, Euskal Herriko garraiolarien greba edatzen ari da eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako industria batzuk geldirik daude. Eta beste batzuk aldizkako geldialdiak egiten dituzte. Bada, Kafek 11 telebistari jakinarazi dionez, garraio grebaren ondorioz hornidorarik ez dutenez, ekoizpena 5 egunez gelditzea erabaki dute. Eta ArcelorMittalek 11 adierazi dionez, arazoak batez ere Gipuzkoako plantetan dituzte. Sí, tenemos muchos problemas para poder sacar el producto terminado, para expedir el producto, especialmente en Bergana, también con bastantes problemas en Olaberria. Bestetik, Bilboko portua grebak Hego Euskal Herrian izan dituen arretegune handietako bat izan da. Azpiegiturako agintaritzaren arabera, biltegiak bere ahalegaren 40%an daude. Berreiz Transbilbaok portuko garraio konpresak adierazi duenez, portura ez dira ia kamiorik sartzen. Te aseguro que el puerto de Bilbao está parado. O sea, podrán decir los dirigentes de la autoridad portuaria que se está trabajando con normalidad, pero eso no es cierto, no se está trabajando nada. Entran 3 camiones, salen 3 camiones, cuando un día normal entran 3.000.
Ordea, Ukrainako gerraren ondorioen artean eta presioen gorakadak baldintzatuta abeltzainek Nafarroako esne sektorearen egoera dramatikoaz ohartarazi dute eta kezkatuta daude datorren hilabetean ustiategiak ixten isla baitaiteke hori bizi duten egoerak behartuta Iruñean kalera irten dira. Nafarroako abeltzainek ekintza simbolikoa egin dute Iruñeko baluarten, CaixaBank nekazaritza eta abeltzaintzari buruzko jardunaldiak egiten ari zen lekuan, esnearen sektoreak bizi duen egoera lazgarria salatzeko. Marmita batzuetan zuten esnea lurrera isuri dute beren sektoreak orainaldi konplikatua eta etorkizun zalantzagarria duela islatzeko. Oier Villanueva Ultzamako abeltzan eta EHNeko ordezkariak Nafarroko esnearen sektorea azaldu du ordaintzen dizkieten prezioak oso justuak direla eta beraz ustiategin kopuruak beherantz egiten duela urtez urte. Nola nahi ere egoera zailagoa bihurtu dela adierazi du. Pandemiaren ondoren ganadua elikatzeko erabiltzen den zerealaren prezioak nabarmen egin baitu gora. Horren eraginez nabarmendu du orain egunero dirua galtzen ari direla. Abeltzain honek zerealen prezioaren igoera inbertsio espekulatiboen ondorio dela azpimarratu du. Lehen gaien prezioak asko igo dira, horien artean behi jaten ematen dieten zereala asko handitu da, eta datorren hilerako 125% egoera espero da. Gauzak horrela abeltzainak dramatikotzat jo du sektorearen egoera, baina ez datorren urteari begira, datorren hilabeteari begira baizik. Egoera honen aurrean ez dute diru laguntzarik eskatu, Nafarroko esne ekoizleek euren produktuarentzako bidezko prezioa nahi dute. Aitortu dute esnearen prezio ego egin dela egoera normal batean izan behar lukeen preziora, baina salbuespenezko egoera batean izanik gehiago behar dutela aldarrikatu dute. Esnea landetako produktuak eta egineko lana balioan jarriz. Krisi egoera honen erdian badira behiak entzen ari direnak, 60 urterekin erretiro har daiteken galdetzen ari direnak edota esnetarako behiak osagarri gisa zituztenak eta orain dirua kostatzen ari zaienak. Egoerak behartuta apurka-apurka ustiategiak erortzen ari dira. Ustiategi bakoitzaren kostua oso aldakorra bada ere Villanueva abeltzainak adierazi du litroko 55 zentimo balio beharko lukela dirurik ez galtzeko, garai batean 30 zentimo baino gehiago ordaindu denean. Salatu du supermerkatuan 69 zentimotan ordaintzen dela ustiategiko prezioa bikoiztuz. Eta langileen arira, elak Bidelagun Fundazioa sortzea erabaki du izaera propioarekin eta enpresek lan osasunean egiten dituzten hausteei modu eraginkorragoan erantzuteko tresna bezala izan ere, 50 pertsona baino gehiago hiltzen dira urtean lan istripuetan Hego Euskal Herrian eta gainera, heriotza horietako bakoitzeko beste 35 heriotza gertatzen dira gaixotasun profesionalen ondorioz. Bidelagun Fundazioa elak sortu du, eta entitate propioa duela esan behar dugu. Honen helburua da batez ere osasun laborala babestea eta sustatzea. Horretarako erabiliko ditugu baliabide moduan alde batetikan prestakuntza eta bestetikan baliabide juridikoak. Eta helburua zein da? Eraginkorragoak izatea. Enpresak neurriak, prebentzio neurriak edo osasun laboralen inguruan dauden neurriak betetzen ez dituztenen, hoien aurka jotzeko baliabide eraginkorra izatea nahi dugu. Fundazio hau Durangon egongo da eta gehituko nuke handikan hartatuko ditugula Euskal Autonomia Erkidego eta Nafarrotik iristen diren kasu guztiak. Usansolora egingo dugu saldo orain, izan ere Bizkaiko 113. Udalerria izan ala ez, erabakiko dute bertako herritarrek igandean. 3 hamarkada baino gehiago daramatzate galdakaotik bereizi nahian kontsulta, ez da loteslea eta batzar nagusiek onartu beharko dute banaketa aurretik, kontsulta 2 egin dituzte Usansolon. Definitu behar genuen Usansolo zelan geldituko zan, Galdako zelan geldituko zan, akordio batera heldu,
eta ondorioak edo ebazten zituen memoria bat. Ez gaude, Usansolo ez da herria, ez guk ez duguleko gure lan egin, baizik udaletxe honetan ez daleko egon borondate politikorik inoiz. Betetzen ditugula hasieratik amaierara, eta gaurko batzorde mistaren bileran bozkatu indogu prozeduragaz jarraitzea. Hau da, ia igotzen dugun memoria hori, formulatutako edo egindako memoria hori igotzen dugun Bizkaiko Foru Aldundira. Azken finean, aprobatzeko eskumena eta erantzunkizunarekienak ez da batzorde mista. Batzorde mistoak egin behar dugu. Eta eginda dago. Gaia aldatuta berriz Ernai Gazte Antolakundeak faxismoaren gorakadari aurre egiteko eta memoria antifaxista sustatzeko aurrean gara gaur memoria eta antifaxismoa kanpaina abiatuko duela iragarri zuen atzo Gernikan, Astra eraikinaren parean egindako aurkezpenean. Kanpainaren helburu nagusia, faxismoaren eta eskuin muturraren gorakada ikusita gazteak aurrean daudela jakinaraztea izango da. Horrez gain, Gazte Antolakundeak ezagutarazi zuen 2022an izango duen lan ildoetako bat borroka antifaxistaren indartzean eta aberastean bere aletzoa jartzea izango dela era berean, aurreratu zuen datorren maiatzaren 7an larunbatean Bizkargi eguna ospatuko duela. Faxismoaren eta eskuin muturraren gorakada ikusita aurrean gaudela. Aurrean gara gaur diogu faxismoa egun gure artean bizi delako, espazioak irabaziz. Horietan guztietan, antifaxismoa bizi-bizirik dago, eta borroka horietatik egiten den lana txalotu nahi dugu, etorkizuneko Euskal Herria aske eta antifaxista eraikitzen ari direlako. Eta Barakaldoko Kabo Kilatezen omenezko gurutze frankista eraitzi zuen egun Ernai Gazte Antolakundeak ere. Hortze duzue Ernaik berak egindako bideoa. Bada ikasle abertzaleak mugimenduak grebarako deia egin du gaur salatzeko hezkuntzan ezartzen ari diren erreforma askotarikoek zuzenean kolpatzen dutela ikasleria langilea goizetik egin dituzte mobilizazioak eta zenbait tokitan istiluak ere izan dira Gasteizen adibidez, gutxienez 20 gazte atxilotu dituzte eta desordena publikoak eragin izana eta kalte material ugari egin izana leporatzen diete. Ikama ikasle antolakundeak berriz egungo hezkuntza sistema aldadadila eskatzeko manifestazioak deitu ditu Hego Euskal Herriko hiriburuetan martxoaren 29-erako. Azaldu dutenez, egoera pandemiko honetan eztanda egin duen krisi anizkoitzak ondorio larriak eragin ditu euren bizitzetan eta oinarrizko bitartekoak garezitu dira eskuin muturraren gorakada edatu den testuinguru batean. Bestalde, azken urteetako etengabeko murrizketen ondorioz eta pandemia tarteko ikastetxeetan bizi duten egoera prekarioa dela salatu dute.
Eta kulturan, Donostia Kultura karte eszenikoen udaberriko programazioa aurkeztu berri du apirilaren batetik, ekainaren 24 arteko egitaraua prestatu dute eta sarrerak salgai daude dagoeneko. Donostia Kulturak udaberrian Victoria Eugenia Antzokian, Antzoki Zaharrean, Kursal Auditorioan, Egiako Gazteztenan, Lugaritzako Imanol Larzabal aretoan eta Intxaurrondo kulturetzean izango den helduentzako eta aurrentzako arte eszenikoetako programazioa aurkeztu du. Helduentzako programazioari dagokionez 17 antzeslan, 7 dantza ikuskizun eta 21 kontzertu eskainiko dira apiriletik ekainera arte. Aurrentzat berriz 26 ekintza antolatu dira, zinema, antzerkia, literatura, museo bizitak eta tailerrak biltzen ditu programazioak. Ordea gaurkoan Gasteizko Europar Biltzar Jauregian herri kirolarekin lotutako ekitaldia antolatu egin dute Harria, maitasun istorioa izenarekin Iñaki Perurenaren eskutik. Kirola, poesia eta hausnarketa biltzen dituen proposamen eszenikoa da. Harria maitasun istorioa batez ere Iñaki Perurenarekin zerikusia duen ekitaldia da. Ostegun honetan arratsaldeko 7etan Europa Biltzar Jauregian. Herri kirolari buruz hitz egiten duen proposamen eszenikoa da, baita poesia eta gogoeta nahazte bat ere. Batez ere, Iñaki Perurenarekin eta harriarekin duen harremanarekin. Izan ere, Perurenak harriarekin izan duen istorioa modu berezian azalduko du ordu bete inguru irauten duen emankizun poetikoan. Emankizunarekin batera erakustaldia egingo du, berak dioen moduan, harria urteetako bidelaguna izan da. Antolatzaileek ikuskizun honekin leiho bat irekin nahi die harriarekin inguruko bizipen guztiei. Bestalde, 21 urtetan korrikaren abestiak egin dituzten musikariak elkarrizketatu ditu Koldo Otamendi lankideak. Dagoeneko 11 telebistaren web orrialdean dituzue horietako zenbait, eta aurtengo korrika hasi orduko horietan sakontzeko aukera ere izango dugu gurean. Halaber, Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlearekin egin dugu konexioa eguerdian. Izan ere, programa berria emititu da gaur eta halaxe azaldu digu zer den bertan topatuko duguna. Lehenengo pasea ez baduzue ikusi, beste aukera izango duzue saio honen bueltan. Gaurkoan Nafarroan izan gara, bera herri ederrean, eta Estitxu Pinatxo izango da gaurko protagonista. Musika bidea Estitxu Pinatxok kantu lehiaketetan parte hartu zuen lehenik, gero ere gantaldean korista bezala ibilitakoa da, eta azken urtetan bere bakarkako bidean sakontzen hasi da, eta gaur egun dagoeneko 2 disko kreatu ditu Estitxu izenpean. Eta kulturarekin jarraituz, zeinen ederra izango den fest, doinu eta guzti dator Espainietara
Barakaldoko Bek erakustazokan apirilaren 2an egingo den jaialdiaren izena. 2008an kaleratu zuen abesti hori Peio Reparaz, Zetak taldeko musikariak artean itxialdi betean zen Euskal Herria eta haize ufada bat bezala zabaldu zen berehala. Kanta estualdi hartan jaialdia izpide, konexioa egin dugu gaur Peio Reparaz musikariarekin. Bai hartan aurkeztu guen abestia atera zen, abestiak erantzun potentea jaso zuen, ez? Eta orduan, erabaki genuen aurkeztea hori jaialdi moduko bat egingo genuela, ez genuen informazioa hondirik momentu horretan, sarrera salgai jarri genituen, eta gainera uste genuen nahiko goiz egingo genuela jaialdia, ez? Modu batera bestera esatearren, eta ez genekien nahiko konsientea ginen zer gertatuko zen urrengo hilabeteetan eta urteetan. Eta orain ja bai, 2 urte pasa dira, eta bai, datorren astean ospatuko dugu jaialdia, eta ea honek balio duen modu batera edo bestera zirkulua ixteko ez. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, usu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez, ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, usu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Izan ere, sarrerak agortuta daude jada, baina aukera duzue Hamaika Telebistak 6 sarrera bikoitza zozketatuko dituelako. Nola parte hartu jakin nahi hortxe informazioa. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, usu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez, ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, usu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Eta honen arira, Zetak eta Erramun Martikorenak indarrak batu dituzte aurtengo herri urratzerako abesti herrikoiaren grabazioan. Hortxe duzue bideoklipa eta besterik ez gaurkoz gure partez onaino gaurko saioa. Mila esker hor gurekin egoteagatik eta gabon. Zurekin mintzo direla diote xoriek, Esan zer kanta egin dizuten, zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren. hori diote baikorrin ere mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Erkidetasunaren bozera maile, Xoriak mugaren bestalde,
Handia dute doinu dotorez gaztelu gatxe. Testari dute larrumpera ere kantu lirainez. Mendikate honek lotuta zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeruen urratxa geurea da, ta itzulera denona. Zalgara xorieri mintzo diren xoroak izango, betiko. Zuhurrago gara izango, xoriekin mintzatuz gehiago. Mendikate honek lotuta zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeruen urratxa geurea da, ta itzulera denona. Izan zakurra dao, atean usnaka. Izan zakurra zara, atean usnaka. Izatxatente, niri mokado eske. Trebiñu Araban sartzeko eskaera berrindartu du herritar talde batek. Orain duten administrazio antolaketa zentzugabea dela iritzi diote eta egoerari aurre egiteko Trebiñu Arabada mugimendua berrabiarazi dute. Urte luzez izan den aldarrikapenari bultzada eman nahi izan diote eta dozenaka norbanako eta eragilek egin dute bat. Ohartarazi dute lan egingo dutela egoera juridiko administratiboa amaitu eta arabartzat aitortzen dituzten arte. Beti berdina eskatu izan da, bai mendeetan zehar azken finean, bai anexio eskakitzunen bitartez, bai herri galdeketen bitartez, adibidez 1998an egin zena. Eta beti berdina eskatu izan da, Trebiñu administratiboki Araba izatea, azken finean geografikoki Arabaren erdi-erdian gaude, eta hala ere administratiboki Burgos gara, eta horrek zenbait arazo sortzen dizkigu egunerokotasunean. Egungo egoera anakronikoa, antidemokratikoa eta antinaturala dela salatu dute bizilagunek, eta argi utzi dute agortuta dagoela historian zehar izan diren arazoei aurre egiteko erabili den hitzarmenen bidea. Izan ere, hitzarmen horiek ez dituzte dagoeneko herritarren premiak betetzen. Egunerokotasunean, zenbait hitzarmen erabiltzen direla bizita pizkat zuzentzeko, eta hitzarmen hauek Arabako Diputazioaren eta Burgosko Diputazioen artean egin dira. Eta azkenean, partze moduan jokatzen dute, ez dute benetako arazoa konpontzen, ze beti edozein ezusteko egotekotan edo betiz geratzen gara babesik gabe hitzarmen horiekin. Eta hori bereziki argi geratu da pandemiako egoera bezala, ze azken finean geunden bi administrazioaren araudienpean, adibidez mugikortasuna Arabarekin egiten genuen, baina beste guztia, ostalaritza, ordutegiak eta bar, gaztelatalenekin. Eta horrek azkenean guri zalantza asko sortzen zizkigun, eskenekien zehazki egin behar genuen, amaierako asmoa argia da, azkenean Trebiñu administratiboki Araba izateko alduguna sustatzea. Eta hori egiteko egimen txikiak gaude prestatzen, eta alde batetik martxan dagoena da herritarrei eskatzea Trebiñu Arabada esaten duten banderak balkoi eta leihoetan jartzea, azkenean pizkat agertarazteko herritarren nahia edo,
Eta, gero, ja pizkat etorkizunerago begira, bai korrikaren kilometro bat hartu dugula, justo enklabera sartzen deneko lehenengo kilometroa, azkenean aldarrikatzeko Trebiñora badela eta horretaz gain euskara ere Trebiñuren parte dela esateko edo. Alderdi politikoei eta implikatutako administrazioei exigitzea benetan iniziatiba bat izatea konpontzeko eta ez bakarrik hitzetan geratzea beti bezala. Gasteiza hurbil izan da trebiñarrek han pasatzen dute denbora gehiena. Eguneroko bizimodua hirian egiten dute bai ikasketen aldetik bai lanari dagokionez. Hurbiltasun hori ere mugarria izan da euskaraz ikasterako orduan. Izan ere, Trebiñuko ikastetxeak ez du aukera hori ematen eta gure hizkuntza jakitea ezinbestekotzak jotzen dute haien egunerokotasun gasteiztar horri heltzeko. Egia esan da, Gasteiz hurbilen dagoen hiria izanik bizitza normalean bertan egiten dugu. Adibidez, hemengo ikasle gehienak edo ikastetxetara oroar Gasteizera joan gara. Azken finean, hemengo ikastetxe publikoan ezin da euskara ikasi adibidez, eta azkenean Gasteizan hurbil izanik oso beharrezkoa da horrelako hizkuntza jakitea. Gainera, duela gutxiko Gaztela eta Leongo hauteskundeetan izandako datuak ere azpimarratu dituzte, eta horien atzean esanahi bat dagoela adierazi dute. Izan ere, abstentzioa izan zen nagusi enklabean, 74,1%koa Trebiñun eta 49,48%koa Argantzonen. Hauteskundeekin gure arazo nagusia da, esan bezala hori, gure bizitza osoa hitzarmenen bitartez egiten da, diputazioen arteko hitzarmenen bitartez. Orduan gerta daiteke orain gobernu berriak erabakitzea hitzarmen hauek bertan bera ustea, ez daudelako ados edo. Eta, azkenean hitzarmen hauek funtzionatzen dute bai osasun arloarako, hezkuntza, euskara, berdintasuna. Eta orduan, guztia kolokan egon daiteke, haiek nahi izan ez gero. Eta azkenean horrek guretzat izango dituen ondorioekin. Eta, kontuan izan da, hemen hauteskunde horietan abstentzioa 160 ingurukoa izan zela, pizka paradogikoa egiten da. Musas y Fusas proiektu musikal bat da, non osatzen dugu pertsona askok, badugu banda bat, non gauden ni Olaia, Maria, Ander, Xabi eta Inigo, gero ditugu ipuin kantariak eta bai euskaraz eta bai gazteleraz, non musika ipuinen bitartez kontatzen diegun aurrei. Kontatu ez, baizik eta kantatu. Aukeratzen ditugu ipuin bereziak, mezua duten ipuinak, aurrak identifikatuta sentitu aldiren ipuinak, eta musika jartzen diegu. Baitere baditugu proiektu desberdinak, orain proiektu feminista batean gaude, musikalizatua, eta egiten ditugu tailerrak, haurdun dauden emakumeekin tailerrak baita ere, musika nolabait eraman pertsona guztiei, adina eta egoera desberdinei. Azken fina bada musika edozein pertsonari eramatea, pentsatzen dugulako funtsezkoa dela musika pertsonetan, nolabait emozio bide oso potentea delako eta funtsezkoa delako musika gure bizitzetan. Kaba Inurria lau emakumek sortutako ipuin bat da. Hemen, Diana eta Bio gaude, baina idazlea Adriana daukagu eta musika konposatu duena Maria. Diana ilustratzailea da eta ni itzuli nuen euskarara ipuina. Kaba ipuina bada guztiok sentitu gaitezke noizbait gure lekuan ez gaudela, ez? Eta Inurri oso ausarta bada, bere inurritegian bizi da eta badoa esploratzera kanpora eta badoa bere lekua bilatzen, ez? Ausarta dela esaten dugu, zeren bera entzuten da, ez? Bere burua entzuten du eta zer nahi duen jakiten du bere emozioak entzuten eta horrela bere bidea eramaten du. Kaba Inurriaren istorio txiki bat da, baina hori joaten zarenean aurrerantz ipuinean ikus dezakezu zenbait balore ere dituela eta hori aurrentzako produktu bat bezala atera dugula, baina errespetua beti oso bizia izanik hori haurtzaroarengan. Eta hori istorio txiki bat da, Olaiak lehen esan duen bezala gure protagonista Inurri txiki bat da, eta egiten duena Inurri hau da, bidai luze edo
erronka bat suposatzen duen bidai bat. Bide horren bitartean aurkitzen ditu zenbait pertsonai, eta ikus dezakegun nola jartzen da harremanetan beraiekin edo zer gertatzen da beste pertsonai anitzekin elkartzen denean. Eta horren bitartez ere ikuste dut gu buruan geneukan helburu garrantzitsuren bat liburuarentzat zen hori transmititzea irakurtzen duten aurrei, hori animatzea beste jende mota, beste pertsona edo beste pertsona anitzak ezagutzera eta haiekin harremanetan jartzea eta bat bestearekin aberastea edo... Esan beharra dago baita ere ipuin musikalizatua dela. Nik gutxien ez dut ezagutzen liburu edo ipuin musikalizatuak eta ere gutxiago aurrentzako ipuin musikalizatuak, orduan horrek ja berezia egiten du. Baita ere, pentsatu genuen berezia dela pertsonei bakoitzak bere musika izatea, hau musikan deitzen da leitmotiv, bere pertsonei bakoitzak nolabait osatzen duela melodia batekin bere izaera, edo bere izateko modua. Orduan baita ere modu honetaz musikarekin mezu hori edo ipuinaren mezua erakargarria egiten dugu baita ere. Non eskuratu dezakegu hemen Labaletan, Herripagainako auzoan, hemen dago salgai eta baita ere Musasifusas-en webgunean, dela musasifusas.com. Esan behar dugu ere euskerazko argitalpena edo bigarren edizioko azken alea ja saldu genuela beste egunean. Hemen daudenak, hemen Labaletan geratzen direna, uste dut bizpairu eta ja bukatu da. Atera genuen lehendabiziko alea, oso laizter nahiko erraz saldu zen, bai. Bai, eta hori bigarrena ere euskeraz joan da. Así que hemen dauzkagunak. Eta hirugarrenik ez da egongo? Ez, nik uste dut ez. Nik uste dut ja ziklo hau nolabait itxi dugula eta orduan orain ere, ez dakit, etorkizunerako ere beste zenbait plan edo ideiak dauzkagu Kabainurriaren inguruan. Ez dakit behar bada eskoletara edo ikastoletara eraman zenbait gai edo balore inguruan lan egiteko, pertsonaiak azaltzeko eta pixka bat horien inguruan lan egiteko. Kabainurriak bide iluzia izan dezala eta mila esker. Eskerrik asko. Kaixo lagunok, Alicia naiz, Aikakoak, Korrikakoa. Nor da? Zein da? Kaixo Alicia! Korrikakoa! Irrikantu eta dantza egiteagatik? Bi urrikeriak ere bai. Euskaraz eta alai. 34 urtez? Hori asko da, 7 baino gehiago. Iaia, infinitu, urteak beteta. Eta abentura bizi. Koloretako mundua maite dugulako. Ilargira jo eta buelta. Eta 8 pirueta. Bai. Zer? Zer? Kontxali de Montri! Zer pasa da? Ez duzu ezin iztuko? Batik bai, kontatu! Guazen gure zirkura! Lengu zuekana! Bai! Holo! Guazen! Kontxo! Bai?
Alicia, zer? Pirritx, porrotx eta marimototx gure zirkuan? Hoxo, gure zirkuan, zuen zirkua da. Bai, kafe goxo-goxoa prestatuko diegu, gazta pixkate bai. Tardo txantxo bat, gure kontu! Kaixo lagunak! Ongi etorri gure zirkura! Hementxe daude korrikako lagunak. 22. korrikak zuek omenduko zaituzte. Zuen ibilbide luzeagatik, euskaraz, konpromisoagatik eta ekinagatik. Gainera, batzuek euskara ikasi besteok hobetu, eta horrela daramazu 34 urte luze euskaraz jarduten. Eta zuei esker, ume eta guraso askok euskararen autua egin dute. Mila esker benetan. Munduak txorien kantuak behar ditu, baita herrien hizkuntzak ere. Gure txorrotxioa euskara da. Eskerrik asko zuei, korrikako lagunei. Herri euskararentzat kabigoxoak sortzeagatik. Aizu Pospolo, hau ere, zen kabi ederra. Bai. Gure zirku kabia. Alaia eta euskalduna.